Eusko Ikaskuntzaren mai inguruan gaituzue, non eta Radio Vitoria. Berrogei urte betetzen ditu Olabide ikastolak, 40 urte lanean, 40 urte irakaskuntzan, klandestinitatean 14 familia hasi ziren bertan, egun 1500 daude bertan, lehen Zerkabarren kalean, gela txiki batean, egun Lasarten 73 ikasgelekin. Eta Olabide ikastolaz mintzatzeko 3 gonbidatu ditugu gaurkoan Eusko Ikaskuntzaren mai inguru berri honetan. Hasteko Izaskun Arrue, Izaskun lehenengo anderainoa eta zuzendaria izan zen Zerkabarren kalean, antxe, orain dela 40 urte. Izaskun Arrue, Gabon. Gabon. Bueno, jarraituko dugu gonbidatuekin eta aurkezpenekin. Iñaki Arriola ere gurekin dago. Iñaki lehenengo promozioaren ikaslea zan, eta egun irakaslea dugu Olabiden. 1973an zeuen Izaskun Arruerekin batera lehenengo promozio hartan. Iñaki, Gabon. Gabon. Eta bukatzeko, gaur egungo zuzendari orokorra, Raimundo edo Olabide ikastola, Raimundo astuta, ia, Iñaki Zubeldia. Iñaki, Gabon. Gabon. Bueno, Izaskun, sekulakoa egin zenuten, 40 urte berandu dago, Olabide ikastola hortze dago, eta urtengoan urte horrena. Bai, alaxe da. Urte asko joan die, eta inork ez ginen pentsatuko, hau hola izango zanik, ez? Jendea galdetzen zunean da, ze pentsatzen duzu eta zein behar duzu. Gu ez dakik, ze gertatuko den, gero, esango du. Gu hain hortan ari geha, eta hola hasi ginen. Kuarte txiki batean, eta hanen ginen zen 4 urte este dut. Hasi erako 14 umeoik, ja 4 urteaitan, ia 80 irailatuta zeuden, ja etzeon guetxean 6, eta ordu nehintzan batzar bat estibalizen, nola batxe toki bat bilatu behartzela. Eta toki bat bilatu zen, eta ura izan zen, Avenida Estibalizko aurreneko txaletaitako bat. Eta antxe hasi ginen, 80 umeekin, 77, segurako Andereño bat, eta ni, Garbine Etxeberria. Eta eguarritako 3. gelaia sortuta zeban, 3 urteko umeekin. Eta naso izan Pere Iriarte goatzen zea, elektriko bat. Eta antik beti gora eta gora joan zenura, eta oain goatzen zen nola ibili ginen, diruik ez, muebleik ez. Eta ezer gabe, gurasoak nolako lanak eta zenbat ordu sartzen zituen ikastolan, inork ez daki. Sekulan ez zuen naik, azeltzen ezera egiten nahi zienik. Gau ez eta. Bai, gau bez, oporrak etortzen zien, eta oporretan denata zituen talde batzuk, belan tokikoa, kopiatzen zituen aglanea. Arkik ziela, karefazia aldertu zela, lehioa jarri behar ziela, dena gurasoak indako lana izaten zenura. Eta nun jaio zinen zeu, Izaskun? Ni jaio nintzen Naparroko herri politi batean. Arribe izena duen herri batean. Eta nolatan gazte izen? Ni Napar batekin ezkondu nintzen, eta uralania etorri zen honea, eta holaxe, etorri ginen honea bizitzea. Oin dela, 71 uste dut egin dela. 2 urte berandago deitu zizuten Andereño izateko. Nola izan zen deia? Nun bat, hemengo guraso horiek, aitako anortean zeinakin aita zeon, eta haik joan ziren Maria Teresa Urreztara zoren gana. Arrena nahia ibili zen hemen urte askotan euskaiak usten lauman dizana, adakizu, denak ezagutzen zuen, eta jazein behar zuen, behar nahi zuela behin umeak euskara ikastea. Eta behar etzekin Maria Teresa, behar nahiaia frantzin zeon, eta ordu Maria Teresa joan zen seminarian bazen apaitat oi hartzuarra Don Ignacio Oñatibia. Eta arrengana joan zen Maria Teresa. Ordu horrek esan zion, nik ez da gizai berde minio, nea nahiak Donostin ja sartuta daude, anasita daude ikastola kontuek, eta nea nahiak sartuta daude. Eta esango diet. Eta alarrek beha nahiai esan, eta hango komisio hartan ne lenguzu bat zeon. Eta bitorin behar dela, euskadakin bat, eta handi behitzu ziaten nahi. Joan itzen Donostie, eta ja presneon, eta ni hortago beti prest, euskadak usteko beti prest, eta hola izan zen hasieroi.
nik ez nintuen ezagutzen gurasoak, eta... Gaurren gurekin dago zure ikasle bat, Iñaki Arriola, egun Olabide ikastolako irakaslea dena. Ze moduzko ikaslea zen, Iñaki? Egitan, zein berezia egitan. Gaina, pentsabazu, gaur matematikasko profesoria da, Eta txikitan, honek beti gehiena egin nahi zuen lana, beti izaten ziren problemak. Beti. Lotxatia da, Baina, ez hautzen dut, bai. Lotxatia da. Baina, bai, ezatzen dut. Bai, izugarrizko gogoazun, beti, bai, ustez kastako azun hori, ez? Txikitatik, beraz matematika, txikitatik. Bai, txikitatik, beti problemak, zein berden, problemak, beti pozik egiten. Badakizure izan dela batxiller maila zuzendari 4 urtez, eta 4 urte pasatak gero zentzen Iñaki, maila zu baja, zen nahiago gut izan matematikako irakasle. Benetan, eta sinistu inion, ze benetan esaten zuen da, alaxe dagoan, bere bai, ni matematika klaseak emoten gustu da nau, oso, benetan. Bueno, Iñaki, 14 familia. Ze familia ziren haiek? Ia gogoratuko dituzu familia guztiak, abizen guztiak. Bai, bueno, ni nahiko kalamidadean ez izenak eta abizenak gogoratzen, baina bai, gogoratzen dut, nagusiena zena gure denon artean neska hundiena Itzia Lope de la Calle zen, eta gaur egun duen ikastolako hande inoa dena, gurrengoa zen Arantxa Anzabal, hori gaur egun da dentista, hasi zen. Eta gero ja, nire adineko eginen, Ignacio Losegi, oso sartuta da bilena Gasteizen musika arlotan, zinegotzi izan dakoa, ez da gaur egun nun da bilen. Biltzarkidea, Arabako biltzar nagusietan. Eta garbina eginako zan beste neska bat edo gure adinekoa, ja, harremana aldu dut, horrekin ez da egin da bilen edo. Eta gero ja gazteagoak, hor zuen 2 mutil, ni harreman gehien izan duena Petxe Pedro den anaia, eta Rafa Izaskunen semea. Eta gero neskak zeuden, ez dutuko goiatzen ditut. Bai, esan deun eskura, azela murua esan deuna. Azela, bai. Eta jo, kemertarrako guan oluzkezuzok. Bi aizpa, Maribel eta Marian eta Anabel. Iñaki geren nabarrena. Oire, dizen bai. Álvaro Goikoetxea? Álvaro Goikoetxea, ez, Álvaro Goikoetxea hor da argazki batean handa Álvaro Goikoetxea. Bino, Álvaro Goikoetxeak zuen zaindari bat Elgoi Bartarra. Álvaro Goikoetxea da kasetaria eta telenorten egiten du. Eta ne zenean hartzaile bike euskaldunek eta ikosoa adiskide intzien paseotan. Eta orduan, ne zenean urtebetetzean Álvaro Goikoetxea etorri zan, eta argazki hartan antxetao. Egun bateko... Bai. Zageo, ne zenean laune zen kalean, bino besti guantuko debeak txikiziela, eta hartzaile zituen bik euskaldunek. Hori apostua, Iñaki. Gasteizen 60ko hamarkadan, eta 14 familia, irakaskuntza euskaraz hori nahi zuten euren sementzako. Hori apostua, ni goratzen naiz, nik goratu, baina bai entzun, 10 edo 15 urte beranduago, oraindik Gasteizko guraso asko eta askok, ja demokrazia gurekin zegoenian, oraindik ez zuten sinesten euskara kontuetan eta euskara irakaskuntzan, eta zuen familietan berriz baziren 15 urte lehenago frankismo garaian diktadurarekin eta posto hori egin zutela. Bai, hori izan zen, argita garbi. Gainera, ez da egit. Hasi da hortan, hasi ginenean euskaraz ikasten eta nahi beti gogatuko dut Martin Txilibitu, gure kartilatxoa eta Xabiertxo, ja zan liburua asko genekienean ja Xabiertxo irakurtzen genuen Izaskunekin eta guzti, gero ni ikastoratik irten nintzenan 10 urtekin euskera deberatuta zegoen. Ni 10 urtekin ikastoratik irten eta Ramiro Maestro Institutua joan nintzen, eta han ja neukan euskera zitzeikerik eta gogoratzen du ni matematikako trebean nintzela, lotxa sentitzen nuen institutuan, arbelara irtetzen nintzenean, eta zatiketa bat egin behar nuenean arbelan, biderketak eta eraiketa guztiak Espainieraz nik enekien esaten, 4 bider hiru 12, nik Espainieraz 4x3 kostatzen zitzaidan esaten, orduan motela nintzen arbelan beste guztion aurrean. Eta hori, momentu haietan pentsatzea gaur egun euskera dagoen maila eta posible dugula unibertsitateaino eta maila guztietan, arlo guztietan euskeraz lanitea, eta pentsatzen zutenak garai hartan hau etzela inoiz izango horrela, ikasi, ja izan dute eta frogatu da.
gauzak nola dauden. Beraz, 14 urte bete arte, Olabide ikastolan, ezagutu dituzu? 10. Ni bakarrik 14 urte bete arte, ze gutxi ginenez, gude garaian gainera, 10 urtekin jaioten behar ginen. 10 urtekin egin behar zan ingreso batxiller, ez ditu izan, 10 urtekin atea behar zan ikastolatik. Ezagutu zenitun, beraz, Zerkabarren kaleko etxia, Izaskun Arroren etxia, eta Estibalitzeko hiribideko etxia ikastola? Bai, ni bietan egon nintzen. Eta gaina guk izan genuen suertea, gurasoak eta ikastolak eta gurasoak nahi zuten guk euskera galtzeko, kontua zen 10 urtekin ikastolatik erten eta gero, nire gurasoak behintzat ez dira euskaldunak. Eta nik euskera ikastolan ikasi nuen, eta 10 urtekin irten da gero, galduko nuen, ez ba neukan jarripenen bat egiten ez ba genuen, galduko nuen. Eta jarritzen ginen, ikastola da joaten arratsaldetan institutotik irten eta gero, gogatzatutetik Pedro eta biok, Eskanotik, ikastola daño, Estibali familia daño, joaten ginen arratsalde gude motxilaekin eta bokata jaten eta ikastola. Han egoten ginen, pertsona batzuk izaten ziren ikastolaekin lotudean bazeukatenak eta apur bat gudi lagundu eta institutuan ikasten genituen gauzak edo euskera landu eta bestea jarraitu ginen hainbat urtetan ikastolaekin harremanetan eta behintzat horri esker euskera zaindu genuen apur bat, hori bai zaila izan zen, esan nigun nabaitzen nuen gero universitatean eta beste egon nintzenean euskera oso galduta neukala nire maila nahiko bajo izan zela, eta lortu dut, berreskuratzen. Izaskun, Iñaki, harritzen du zenbakiak ikusita, ikasle kopuruak ikusita, nola egiten zuen urtez urte gora, eta enaizen bakarrik lehenengo 3 urtez ari. Izaskun, ez handikan, esan nahi dut, 73tik, demokraziaraino nola urtez urte, igotzen zan. Bai. Alaxe da, baizu gurasoan gogo hori kututu ingo zan, ez? Zerrena zen hastia, batzuek apostu egitea, ez da? Da zer zabiltzete, eta pixkenaka, da. Horaxe handitu zen hori ez, gogo hori, Ospe fama eta ere zabalduko bakarra zen, Gasteizen zen toki bakarra, umeak euskeraz ikasteko toki bakarra Olabide zen. Gero beste hainbat sortu dira eta badaude gaur egun noski, baina bakarra Olabide zen. Eta jakina, gaina gauzan ikuste dut oso ondo egin didela. Gasteizen hori beharrezkoa da, gaina Izaskun egonek... Gasteiztarrak beti ikusi behar du, gauzak ondo egiten dirala, txukun, eta baliogarria dela sementzako. Eta nolan oso seria egin zen, Izaskun eta inguduen egon ziren familia guztiak zelako lana egin zuten, eta Olabide iritsi bada ona, ni bete esaten dut izan dela, ikastolan egon dien familia guzti esker, bestela hau eta edonola bizi eta iraun hainbeste denbora, esan dut hori egin den lana ondia izan da, sekulakoa. Gaur egungo zuzendari orokorra, Iñaki, noiz duzu Olabideren lehenengo berria? Noiz duzu lehenengo berri? Olabide, Gasteizen. Bueno, horri erantzuna eman baino lehen aurkezpenean aipatu duzu Raimundo Olabide astua dugula. Paperetan, igual. Baina guk ez du azten, Raimundo Olabide... Aita Raimundo Olabide da referente bat euskal gintzan eta Araban ere bai. Eta gu geu ere aurten ditugune ospakizunetan bere jaiotza dataren urte hurrenean asmoa dugu ere egiteko zerbait berezia, dena goratzeko zeilan eskerra egin zuen euskaran alde. Eta gaina zen meritu adun, bea hemengoa izanik euskara jakin gabe Salamankara joan, eta hartu, euskalduna izan da euskara etzakiela, eta antxik ikasi zula, ez? Hoi da, izugarrizko referente bada gure guraso guztientzat, ez? Esaten dut, ez daki euskara, nuku nola ingo du, gure umeak egin dezatela, ez? Eta, gu esaten diogu beti aizu, lehenengo egunea sartzen dianean, referente jartzen diogu, egunero, urtero, azten ditugunean guraso berri guztiak, esaten dizu, hau da eredua. Eta asko lagundu guzu zuen seme alabai, olako jarrerat azten malen bazute. Bakutza bere kapazitatean barruan, ez? Baina egin. Horrean dira zatu gutako Olabide astu ezina da,
Dena den, esaten nuen Iñaki gehien bat galdetzen duzunean kalean edo, nora zoa, ze ikastolara? Olabide, bai. Olabide. Aita Raimundo Olabide, jende ditu sintetizatzen du pixka bat. Akit, Raimundo Olabide, zuek ez duzula ahazten. Bara, erantzungo izut zure galderari. Lehenengo berri. Zuzenean, zuzena eta ikusia gainea, zelen dikan ere, entzuna bai, nik urte batzuk edan bat ikastola munduan, duela mai bat urteola. Ni nintzen gara hartan horreta ikastolako zuzendaria, eta ari ginean proiektu bat, kirol instalazion proiektu bat lantzen. Eta baloratu genuen egoki litzatekela, ikusiaz ze gabezia genitun, agian igeriliku bat martxan jartzea. Eta hasi ginen inguruan ikusten abertzartzegoen. Eta egia esan, etzegoen ezer. Eta topatu genuen bakarra, igeriliku batekin, Olabide izan zen. Eta laxe etorri zen Gasteiz aldera ikustea, eta nola eta zergatik jarri zuten martxan igeriliku bat, ez? Eta horren ezautu nuen, pixka bat Olabide ikaslako errealitatea, eta nola garai hartan, hainbeste hitz egiten den kalia eta ez tabar, bai hartan ere, zekezka zuten guzti honekin, ez? Iñaki Arrolak aipatu dulen, hemengo familiako zen ondo indituztela, ez? Baina ez bakarrik orain, eta kezka bakarrik ez da oraingoa. Betidanik, nik ez autu ikastolan lako grina hori, ez? Gauzak ondo egitean alde eta txukun egitean alde. Eta garai hartan, besatu zuten, dudan zoren familiaietzat, igerileku bat eskintzea, izan zitekela amu poli bat. Ez dela bakarrik euskera, eta, baserri eta harren hizkuntza eta ez, eta inglesa, eta igerileku bat, eta Jesukriston grina berrikuntzan eta hobekuntzan, ez? Eta ala xizautu nahiko Olabide. Eta, kontxo, ua ezautu, guk saiatu ginen egiten, baina ez genuen lako mediorik, eta ez genuen jarri martxan. Eta gero, ara nun, ondala 3 urte, ditu ninduten da, eta, ekarri ninduten ora bai. Bai, igerilekua ikusterakoan fitxatu zintuzten, edo? Keba. Beste histori bat paralelo bada, baina ez du zer ikusi gara honekin. Gaur egungo zuzendari orokorra, egia zan, gaur 1.500 familia, 1.500 ikasle daude bertan, baina ez daude gehiago, lekurik ez dagoelako, nahi ez dalako, handia bada, badakit handia hitza, gauza ezberdinak esan daitezkela handia hitzarekin, baina izango da Arabako handiena eta Euskal Herriko handienetariko bat. Bai, alaxe da, bai. Eta segurazki, plan bat ingo genu, guazen beste lerro bat irikitzea, eta guazen ez dakiz erregitea, agian badago tokiaz, baina ikastetxe baten funtsa ez da geota ikasle gehiago izatea. Ja, 1.500 ere oso zifra altua da, eta manejatzea benetan zaila egiten dela. Erosoagoak, goxoagoak dira 200-500 ikasle dituzten ikastetxeak. Gurea benetan handia dela, eta badakigu egunero komunikazioan zenbat arazo ditugun gauzak zabaltzeko, eta baita ere jasotzeko dauden gorabehera guztiak, ez? Nik uste dagoen zifran mantentzea nahiko eta sobran dagoela, ez dugu behar gehiago. Ja, autobusak ikustea suposatzen dut, ikuskizuna dela egunero, ikustea zenbat autobus sartzen diren egunero. Eta benetan larria dela daukagun antolaketa ikusia zenbat obra eta zenbat gauza daude Gasteizen, eta hori dena ondo koordinatu, familia guztiak bere ordutan egon, eta klasea puntual astea da eguneroko erronka da, bai, handia da. Izaskun, pentsa zure garaian 1.500. Eta zeu zuzendari. Zinezkoa, ikuste da, zaila. Berdin ingo luke, nizi hor nago. Kristo de energia du, eta seguro jarriko zelanean, eta ingo lukela ere, bai. Estibalitzeko etorri bideko etxe ura txikia ere geratu zen. Ura etzan oso txikie, baina, belaxe, obrak egin dertzien, noski. Hoiken ikuste erdi baino gehiago gurasoak egiten zituela. Izaten ginen zen klasetan maiak dena diferenteak. Batzuk luzeak, beste motxak, beste kloxek, dana holan zen ikastola, baina oso politia zen. Hain gizon hain lana ikusteak,
nola manejatzen zien ez, zuk hau egingo zuzuk beti lan hau zen nahi. Egiten juerga baten ez dugu gorasoaik. Beti ikastola zuen. Nik gongo gambara, goiko gambara. Ikasgelak eginda gambaran, ez zegoen angela guztiak, toki guztiak. Eta 2. piso izan, bakizu gara izan izaten zien, para el servicio eta plantxa tokik, eta zer da, han egin zien 3 urteko umeak jaten ziren. Dena bete zen bat, eta algun beste bat sortu behar. Baina, azitzen zien umeak sortzen zien, eta umeak sortu eta handereño sortu behar zien, ura izaten zen ura. Ura zaila zen gara ioitan. Jende euskaldunik, Vitorin ez ginen, eta geho euskea eta gainea titulo zuenak, zinezkoa zen da, orduan, udan joaten ginen herri, baina zen beti Don Ramon apaiza, harrek ez hau zitzen beste apaizatzuk, beste umean atxonako norbait izautzen zuen beste bat, eta udan ibiltzen ginen eskursioak izaten zien herrita. Eta hango apezan asko laguntzen zuen, etik aipatzak izkien. Bino, geho gertatzen zen, batzutan eska euskaldunik bai, baina tituloik ez. Eta behin legalizatu ezkeo, hor zeon beste istitue. Eta Vitoriko ume batzun amak, maestrak zienak, ez zuen kanpolanik egiten, orduan haik tituloak eman zituen, eta hain izenean zeuden klase batzuk. Eta inspekzio eta etortzen zienean, klaseitako umeak beti rekreo bateatzen zien. Eta bai, gino konpontzen zien. Ezin deo gehiot, ez deo ino sortuko eta bai, etortzen zien. Nola izan zen hasierako kuota? Bai, hasierako kuota zen. 125 peseta? Nik uste 150 marziela uste dut, Segure, 150 mar. Eta noski, 14 ume balen bazien, eta nahi jarri zizkiaten 4.000 pestako jornala jarri ziaten. Haiek, gurasoek erabaki zuten dira? Bai, gurasoek, den artean iten zituen nango zein. Nik ez numezte egiten, umeak egin egon da, ni beste egiten egiten, gainako gauz zidea. Eta ordu 4.000 pestakoik noski etzien biltzen. Eta Maria Teresa Urrestarazu horrek, beti bezala, bazun beak zerrenda bat, eta hain jotzen zuen beti. Diru hau falta da hiliontan, Eta hor bazan apez bat oso famatu Don Pedro Anitua. Uste du ezula oso... Eta jo, goatzen naiz, aurreneko kursoan, zuerekin eki, baitean inzinuzien aldiko arrostak, behin hasi ezkeo, lapitzekin da, botonakin da. Eta ordu Maria Teresa izan nion, haizu, kuarto txugune jarri diate. Peli Martin, nik ez nuen ezautzen, orduan distiplaseko zean zen. Eta harri jarri zitien klasean, goatzen zea, frixo bat. Eta orduan, anazaltzen zien jende batzuk, nik ez nuen ezautzen, nien itzen mengoa. Bino, jendea launtzeko prest, bino, asko. Kooperatiba noiz sortu zen? Hoi dozabean du. Nik ez dakit nik esango nuke, 72 Amairuan. Iaia lasartera joateko erabakia hartu zenian? Horrontxe. Bai, eta bitartean, nik uste gizonek biziziela, eta gizu moja bezala, esketa. Eta beti konpontzen zuen diru kontue. Zenba jende emantzun. Zenba familia daude Gasteizen, diru eman dutenak. Bai, diru eman dutenak eta izkitzen. Hoi bai da eredugarria ikastoletan guztietan eta berdin gertatu, Gurasoak zati bat eman alabeharrez kooperatibista zirelako. Pero mailegoa lortu eta diru laguntza batzuk ere bai, legalizazioarekin hezkuntza ministeriotik lortu ziren. Baina gero beste gurasoen ez pareko, baina ia laguntzaileak. Diru ematen zuen ikastola egiteko. Etxe joan diru eske? Etxe ere bai, eta geho baizu. Aurrera egiteko? Gizon batzuk, asko zuenak, eta gogoa zuenak, baina azaldu nahi ez zuenak inon. Izen batzu badagizkini, bine beste batzuk ez. Eta ezin dira esan. Ez zuixe. Ordu mitzet ez zuen nahi esatea. Inversioneneko emeretzia uste dut, horreiko zuten dokumentuen arabera, gurasoak horrein domentzuten, lasarteko egoitza erik izanien, ez? Baina uneko 13 laguntzaileak jarri zuten. Pensa, uneko 13 garaiotako biduekin, jarri intzuten, ez? Baina, ezin da esan, baina iaia gasteiztar guztiok edo euskararen inguruan murgiltzen garen gasteiztar guztiok, adibidez badakigu Juan Zelaya enpresa gizonak zenbait proiektutan egon den sartuta, eta beti dirua ematen dizutenean, edo ematen dizunian berak esaten dizu, nik ematen dizut, baina ez aipatu izena, baina guztio dakigo. Bueno. Juan Zelaya, eta Juan Zelaya egonda eta egongo da ere bai urte horrena ospatzen, hola bidekua. Pixkat hartu dugu ordezkari moduan, Izaskune hartu dugun bezala irakasle guztiena, eta lehenengoa delako bea da,
behartu dugu pixka bat babes sozial horren ordezkari gisa. Eta azaroan 21 omenaldi txiki bat ingo jogu, hortza gehiago eta Benitok abestuko dio kanten bat. Kooperatiba oso zabalduta dago ikastolen antola munduan. Bai. Eske berezkoa du ikastola kooperatiba izatea, Orain beste ikastetxe motetan asko hitz egiten da familiaren partaidetzaz oso importantea dela bat egitea eskolekin, Eta ikastola bere hasieratik bere oinarrian du gurasoak eskolaren parte diala. Lehen aipatu dizu Izaskunek, beak gelan egiten zula lan, baina beste guztia gurasoak egiten zuten. Eta ondoren, eredu hori modu batea eta egokitutara, denboetara, zabaldu egin da. Eta da gure identitate bat, gurasoak parte hartzea ez bakarrik txangoak antolatzeko, bezikan eguneko bizitzan antolatzeko eta parte hartzeko. Baina gizartea asko aldatu da. Eusten zaio modu horri edo gaur egun zailagoa da gurasoek parte hartzea. Olabiden ere bai zaila da. Egia da, bai. Hori egia da. Hor leitzan ezaten bezala, egia da fedea. Baina mantentzen da hori. Eta mantentzen da oso modu importantean. Beti gaude gehiago eskatzen, baina mantentzen da eta jarraitzen du. Osea, urtero artezkaritza komisioan 3 pertsona aldatzen dira eta beste 3 berriz sartzen dira. Eta hala daramagu urte mordo bat 73tikan. Eta horrezkatzen da eta bat jartzen du diru bat eta joaten denean jasotzen du utzitakoa eta beste berri da sartzen da. Eta horrez dago titularrik, berezirik, bezikan herria da. Bilatu dula formula bat, nun aurre egiten dion jabegoaren plantamentuari eta partaidetzanari. Ezkezin da ulertu ikastola bat gurasoren partaidetze gabe. Eta hori da idia aldarrikatzen noain, badauden berrekuntza pedagogiko guztia, gurasoak, barruan, eskolan, partaide, erabaki mailan, autonomia, ez du hori aspaldi asmatuzun. Eta horregatik handauka esituare bai, erantzuten diolako bere gurasoen beharrei. 73an, Izaskun bai? Nigo goan dauka kooperatista egin ginen, kooperatista egin gurasoak, hori nik ez zien, nanbertienak. Eta nik ezautzen ditut guraso batzuk, ez zuen diru hori. Eta prestamoak eskatu zuen, ikastolan diru hori sartzeko. Pentsa. 73an entzun zenuen ikastola lasartera zijoala, ze pentsatu zenuen? Jesus, gizon hori ze pentsatzen zuen, nola usartu zekizken alako gauzak egiten, jo? Ez da zea saiatzen, ez da sortzen ez. Metro karratu asko erosi ziran. Hoi ja bai ez dakitela. Hoi 1.000 zira batean bai. Asko dira. Asko dira tal. Gero beste hoi bade. Diru aldetik pentsatzen. Eta urrun? Pensatzen zenun, urrun, Gasteizetik urrun. Hoi hain beste ez dakit, baginek joan autobusak eta jarriko ziela, eta hoi ez, bino balorea zela, izugarri hor sartzea. Baina izan gara jartako gizonak, pentsatu zuen egin bertzuela, eta egin nintzen. Horre joera bat izan zen, ez bakarrik hemen Gasteizen baiziran, Euskal Herri guztian, eskolak iritikan ateatzea. Durana, ikastola bizkabetan dozago. Eta Santo Tomas Liceo Donostin, edo Ereta Errenteian, edo Lauro Bea, Bilbon, atera erritikan, zer erdian zeon etxe bizta pila bat, eta fabrikak ere bai. Gara fabrikak irian bertan zeuden. Eta egora hartan, eskola haunditzeko, haien eremuak zabalak izan behar ziren, eta oso garestia ziren. Eta, kuntxo, gukoazen kanpora egitea, gukoazen toki egokia bilatzea hortarako. Eta joeroi nagusitu nintzen ikastola munduan, eta horri eskerre dauzet erabaki estrategikoak izan dela, eskolak izan dute aukera, zabaltzeko. Egun ezautzen ditugu Gasteizen hainbat eskola, ezin dutela atera, eta ze ataskoa sortzen dituzten bere inguruak, bere guraso eta umen joan etorrian. Hoi eskolantatu oso itolarria da. Bai. Olabide ikastolako historiaz eta gaur egungo gertakizunei buruz ere hitz egiten ari gara, baina Olabide ikastolako historia Arabako ikastolen historia da, esan nahi dut. Lehenengo ikastola eta Olabidetik besteak etorri ziran?
Ez dut uste, diputazio esto durana, hor diputaziotik sortu zanoi. Diputazioan orduan uste dut lejarreta zala. Bai. Bai. Eta nun baita itxein da esan zien jarri nahi zuela, eta rakizu gauzoi beti kezkatitzen zen jendea, ez? Horri esatuta ez zeonean. Eta hori joan zen, Samanio ikastolako zuzendariekin, noski ura diputazioan zen. Eta harrekin itzeitia joan zen. Gero harre konpondu zion gui kartilan kontu, Eta harri esan zion lejarreta, beha kezka, ikastola jartzeko, baino beha bilur ematen zila gauzuik. Eta ja behar norbait ezautzen zuen, konfiantzan sokoa, eta esan zion, bai esaiatuko zala. Eta harrek bilatu zuen bizitazion hori hartabal. Hoi Teresian azan, eta harren oso adiskidea zen. Hoi Bizkain bizi zen, eta argitzen zion, eta bai ez esan zuen harreke, eta orduan harrekin azizun, lejarreta harrek duranako ikastoloi. Baina, sortu egin zen eskaera gora zijolako, olabiden lekurik etzegolako, beste ikastola bat beharrezkoa zala? Oida ez dakit. Diputazioan nik ez dakit. Ni ziur nago, olabideko proiektua gaizki aterako balitz, beste zerbait berria sortzeko oso nekeza izango zela. Olabidena oso ondo bidatua zegoen, eta ondoren beste guraso taldeak, beste instituzioak animatu ziren. Eta olabideren irikizun bidea jarraituz, sortu dira, ez bakarrik beste ikastola, beste ikastetxeak animatu dira, olabeik dituen gauzak egitea. Oan txantxa dutzen du, baina neskak eta mutilak gelan izatea, oan oso arrunta ikusten da, baina garaiatan olabide jarrizun martxan historia hori. Berrikuntza bezala esaten dut, eta euskara irakastea, egun, duela gutxi, urte bete guztien dut, hainbat zentru pasadia atikan behera, pensa, 40 urte betan, egun denak ematen dute euskal ereduak, eta ereduan oso gutxi. Eta hori da, euskara mundutikan gauzak, txukun egin dialako. Segurazki txukunago egitere bat zer ere bai, segurunago. Hori beti, taleko guztietan. Hori egia da, eta akatza handia ditugure bai, baina beste eskola guztiak horretan sartu dira. Izaskun, gaur entzuten duzunean, euskara, gaztelera, ingelesa, frantzesa, edo alemana, hori guztiak irakatzi edo egiten dirala ikastolan, ze pensatzen duzu? Gaur egungo irakaskuntzaz? Nik pensatzen, ederra dela, gauzkla, noi? Tan ederra, eta umea pozik, guetik 6 urte ditut, esaten du inglesa da emendaki. Eta poza ematen duan, 18 urtekin egitan, euskea, erdea, eta inglesa, dako bat akitzen bat pentsazun. Badakite, ateratzen direnean, Iñaki? Jakintzer. Ingelesa, bidez. Esaten dugu. Ni neun ez lehena ingelesa irakaslea baina. Nik uste dut... Ez bakarriko lan, Ez. Erosen ikastetzen. Ingelesa jakin oso zaila da, esatea jakin, ez tituloa daukaten edo, baino, konpontzeko, moldatzeko ingelesaekin ikuste dut, dute. Gero behar dutena da titulo, kontu hori gaur egonen famatuak ezaguna dien first tituloa, eta ez egitzen titulo daudela hortik, hori egia lortzea ez da kontu bain erresa, baina moldatzeko zen dute unibertsitate mailako ikasketak behar duten ingelesa, edo onelako kanpoa joateko batzutan ikastarak egitea eta moldatzen dira. Batzu trebagoa dira bestea baina hori jakina. Helburua hori izan behar du, Iñaki, adibidez gaur egungo helburua, 3 hezkuntzekin gutxienez ateratzea ikastolatik edo ikastetxetik, baina benetan, 3 menperatuz benetan. Ez bakarrik esan, baizik eta erabili. Nire ustez guk helburu bezala jarria dugu euskera eta gaztelera pareko ezagutza gure helburutan, inglesa maila altu bat, eta gero aleman eta frantzesan dola 12 urtekin hasten gean, erdi mailako ezagutza bat, ez? Ezagutzan baita ere arlo desberdina daude, dago idazkera, dago irakurketa, eta dago gero ahozkera ere bai, ez? Eta hizkuntza gauza sensiblea da, oso sensiblea da. Orduan ez badezu praktikatzen, Iñaki aipatu du lehen, ez? Utzi ikastola sartu zuten erdal giro batean eta behan amaituzun berakada, ez?
Guk oiren amaitzen dugu gure ikasleengan. Udan ibiltzen direnak horre barnetegitan saiatzen, etortzen dira irailean beste arintasun batekin, beste kapazitate batekin, ez? Batez ere ahozkeran. Eta onduta ahozkera dela guk egun dugun erronka. Zeragian idazteko eta irakurtzeko ez da hain erreizkaltzen, baina ahozkera bai. Eta horretan, olabide maila politia du, eta ez naiz hasiko garen konparaketan, gure mediak, selektidadeak, datu ona direla, oso ona direla. Baina Euskal Euskuntza sistemak duen helburuen artean olabidek oso ondo kokatua dago, eta guk horretan jarratuko dugu. Orain arte edo orain gutxi arte batzuek pentsatu dute, bi hizkuntza nahastea ez dela posible, nola da posible ume bati euskara, gaztelera, eta helburua ez da bakarrik euskara eta gaztelera, izan behar du, Europako beste lekuetan bezala ze, eleanitza izan behar du, bai. Eta hala da. Asignatura pendiente dugu hori hemen ere bai. Nik uste agian hemen Araban, hoi neko, Araban da Gipuzkoan da Bizkaian neko onartua bezala dagola. Gero daude proiektu desberdinak. Gai honetan ere bai ikastolak izan gaintzindari. Eta jasota daukagu Europa mailan gure metodologiaren onarpena eta saritua dago. Gur lagurtekin hasten gea, duela, ez dakiz bat urte da, 12 urte, badirudi gauz berritaz hitz egiten ari gala. Eta horren jasotzen egia horren fruituak, ez? Eta horren zabaltzen nahi da baita beste eskoletara, eta onartzen nahi dira. Baina horretarako irakaslea behar du prestatu oso sakon. Ez bakarrik erakusteko inglesika baizikan. Gaia berare inglesaz edo frantzesez o alemaz emateko. Eta hori beste salto bada. Oso importantea. Nire ustez erronka nagusia honen eskoletan da irakaslegoa prestatzea, hezkuntza eleanitzoi bideratzeko, ez? Berriz izaskunekin, izaskun eta nolatan utzi zenion lanari, olabide ikastolan. Ez dakit, ja urteak aurrera joan ala, damutu zaren, edo ez? Ez. Etxara damutu. Hori istilu sortu zien, batua zelata sortu zien, erdikoak izan zien, ez da, bi oiru geun dela alde batea eta bestea. Istilu handia. Istilu izugarrik izan zien. Euskal Zain barrenen eta Euskal Zailite kanpoa. Euskal Zain osoak kontrakoak zien, Don Manuel Lekuona, Labaien, Damaso Inza, asko zeuden kontra. Baina, hori osotu zanik ez nuen hasieran ulertzen ze gertatzen zen, zerbait gazela bai. Eta joan itzen Don Manuel Lekuona, intzeitean doaini. Zani ez hemen zerbait gertatzen, zen izak izer. Eta harrek esplikatu ziket. Eta orduan, hor zeon istiluei, eta ni kontra zeuden oikin. Neon, eta ikastolan barrenen istilu izugarrik izan genituen, eta hartu zuen erabakia, eta batua sartu zen, eta orduan nik kanpoa. Negar egin zen? Bai, asko. Nik ez nuen pentsatuko ikastola sekulan utzi behar nunik. Sekulan ez. Baina? Gaur egun, eta gazte bati kontatzen baldin badiozu, ez du ia da... Ez du ulertzen, ezin du ulertu. Ez daki ez gertatu zen, daki ez. Horrezatik esaten dizut, urteak aurrera, joan ala, etxara da mutu. Ez. Sekulan ez. Nik uste dut, ala zela kontuei. Eta egiten uste dut, batuak ez diola unikin euskei. Eta hoi ez da nahi kontue bakarrik, Hode asko, hori izan duenak. Eta bueno, mentxe hau. Jo ni zeitio de euskara ematen toki askotan, Ikastu batik joan da toki askotan eman dute euskara. Seminarioan, magisterio eskolan, peritos eskolan, samaniagoko profesoriai, eta beti zeitzen dut alizan ezkeo. Zein zen zure plantamendua? Euskalkiak edo zelan bideratu zuen plantamendua garai hartan? Garai hartan Bizkaiera txikela bastartu duen bezala. Orduan Bizkaiterra izaien die. Ustezu ez? Eta jendeak zeitu balu. Bera, telebizioan horra entzuten diezu, nola itzaiten duen. Atutxak beti Bizkaiera itzen du. Eibarrek Gipuzkoara itzen du. Eta denok entzuten dugu eta denok ulertzen dugu.
seitu balue, Bizkaiera, Gipuzkoera, herriepeak sortzen du batua. Ez da mai baten ingurunein behar hizkuntza bat. Eta ze egiten dugu Olabiden, segun eta irakaslea edo? Zote Olabiden izaitzen duen batua bintzet. Eakutsi batua erakusten da, ez? Bai, baina zure plantamentua Olabiderentzako, Arabarentzako kasu hartan zein? Bai, behin bateko izan ziken. Bai, eta bitori zein bertan, ez zure esango hain batua bitori zingati sortu dela, Aizu bandeño bakoitza beuzke aitzen. Eta liburu, janik ez dakiz liburu etoke behar. Azkarrena, beraz, arabarrak, edo iruñakoak. Bueno, minoi izan arabako sortu, Hori izan beste kontu bat, baina denak dakiu ze kontu izan zen hori, Horren oinarri etzan izan geho azaldu zen. Eta da mutu egiten zateizut sekulen ez. Eta hor du bezala sentitzet eta pentsatzen. Eta, ala ere, jarraitu duzu bai, Olabideren bidea, urtaben azpatzen duzu, bertako jenderekin oso harreman politak eta zabaldu dituzu. Kulan zer gertatu, ni bakarrik egintzen, ni inor behartu, eta ni hilioak hortxe daude, ikastolan, postik. Nik egiten matxe dut ikastola, nik ezin nun, gura jakutsi. Atea egita azaltzen zinean, liburu barrietu, ez da mostra. Eta denak asarretat, istilok. Ezaten zuenean, ez da gertatzen, holago istilio nomaitez sortzen die, ez da gertatzen. Izu berri izan zen, ez pentsa, Ura pena. Suposatzen dut, Iñaki zabaldu egin zala berria, izaskonek usten du. Nire gudazuak, nire erregua txikia, ni baino zazpi urte gazteagoa dena, ikastolan zegoen edendik. Eta nire gudazoak izaskonen lagun minak dira, eta berdin pentsatzen dut, eta nire aita hainbat urte egon eta gero ikastolan lanean, lehen izaskonek aipatu dituen familia horien artean, gauza beha, gertatu zen gudetxean, asko sufritu genuen momentu hartan. Osea, nire arreba irten zen ikastolatik ez dut gogatzen zen bat urtekin. Zazpikin ikustet, duela zan. Bai, irten zen ikastolatik eta duela ikastola joan zen, momentu hartan, eta guretzari izan zen sekulako disgustua dana. Gu denok ikastolakoa ginela, Olabidekoa ginela, Olabide maite genuela, bihotzetik, momentu hartan, gaina guretzat izaskun izan da beti, gure ikastolaen, lehenago esan dut, hortik agertu da, eta eta gero euskera, izaskun iesker, eta izaskun duen pentsake euskera ibuduz eta gu denok, geneukan etxean. Eta, zen momentu horretan, eta Andoni Rostarazu, eta nigo batzen dut, pertsona asko handik zeudenak, berdin pentsatzen genuen, eta, Andoni Rostarazu bakizu zertzion, ez? Batuak intziola euskerai, Frankon 40 urteak baino kalte gehiago. Eta la uste duzu? Ni bai. Ez parrikein, Euskalkiak erabiltzen dira, egun, ikastoletan, segun eta irakaslea, atzera joda pixkat edo behintzat euskaltzen diari entzun diogu. Azkenengo urtetan, euskalkiak ez ditugula astu behar, bestela, jaia daukate? Nik ondartzen dut, Iñaki eta iztaskuna aipatzen dutena, baina nik dut estandar bat behar dutela hizkuntzak, ez? Nik horren ez naiz hizkuntzalari bat, uste dut estandar bat behar dela, guk lana egiteko modu koherente batean, ez? Gero, gian ahoskotasunean arazoa ditugu, hori egia da, eta horren bideratu behar da historia horri, eta horretan ari dira batez ere bizkaitarra berak sentitu dalako agian gehienak bastartuak egituratu zenean euskera batua. Adibidez, Euskal Telebista sortu zenean bizkaiera entzen bertan entzuten. Bizkaitarrari esaten zitzaion batuaz egin behar zure Euskal Telebistan, baina egun bizkaitarrak bizkaieraz erabiltzen du. Adibidez, ikusten dugu filmetan, ikusten dugu hainbat irratsaioetan, informatiboan batuaz. Baina segun eta programa, kasetariak ere bizkaiera erabiltzen du, baldin badauka. Hori beste hizkuntzetan ere gertatzen da, zerbait da, eta hizkuntza apal bat, hizkuntza jasoa badago, hizkuntza gehienetan gertatzen den zerbait da, ez? Eta hemen ere bai, eta Olabiden gaur egun ala beharrez dena batuen egiten da, ez?
Hala da. Hala da, bai. Bueno, ja labur bilduz bukatzen ari gara. Niretzako, harrigarriena da, 40 urtetan nola aldatu den dena. Hasiera batean, orain dela 40 urte, 14 familia apostua egiten. Gaur egun berriz, eta salbuespena ziren, garaiko Gasteiz hartan, gaur egun iaia salbuespena da, euskararen alde apostua egiten ez duna, edo, portzentaietan ikusita, eredua 9% edo dago Araban. Nola aldatu den tortilla, 40 urtetan. Ze denbora gutxia, 40 urte asko ematen du, baina oso gutxi da. Eta Arabak euskararen alde egin duen apostua, agian beste arlo batzuetan gehiago kostatzen zaio, baina euskara kontuetan apostua egin du. Alaxe da, ez da bakarrik bastakita bertzaleo nazionalista sentitzen da jendearen ametsa baizikan denen helburua da, eta nunbaiten nabaritzen balin bada Gasteizen edo Araban da. Hizkuntza, elebitasuna, kalitatea, ikastolek frogatu dute hori. Beti oso ongi gelditzen da ikastola, ez? Bai. Eta bandako erronka berri bat. Guk oso itua gaude herri honetan etorkinak hartzea, baina ingurukoak, ez? Palentzia, Zamora, Burgos, Madril, edo Andaluzikoak, baina ja itxasotikan aratago etortzen dira etorkin berri batzuk, ez? Eta gure euskal sistemaren eta gure ikastolaren erronka nagusietakoak izango da urrengo urtetan. Zer egiten dugun Marokoko jendeakin, zer egiten dugun Kolombia edo Bolivia, tikatozten jende horrekin. Ez duzu ez da bat ere, oraindik? Bai, ditugu, baina normalean da jende bat bere prestakuntza kultural maila sendoa duena, kapazitate bat bere kabuz ibiltzeko ekonomikoa, esate dut. Eta orduan baditugu batzuk, baina gainera jende gaztea, eta gaina integratu nahi du gaina, ez? Baina una etorkina dira, bateran etortzen da jende hori, ez? Edo Kolombiatikan erdipurtzi datorren jendea, edo Rumaniatikan datorren jendea, ez? Eta jende horrekin zer egin eta nola egin. Ez daukagu, eskolak ez daukagu inungo prestakuntzarik horri aurre egiteko. Egingo dute banaketa bat, aurra jartzeko bat eta bestea. Baina gizarteak, gure instituzioak, izugarrizko ardura dute guzti hau ez egiteko etorri dira eta sartu eskola hontan. Eta tartean ez dago egiturarik, ez dago prestakuntzak, ez dago bitartekorik. Hoi frakasura dijo. Bitartean egituratu berrea gizarte bezala nola hartzen dugun jende hori. Hoi oso importantea da. Benito Lertxundiren kontzertu izan da, ja ospakizunez ari naiz, datorren urteko hasieran Europa jauregian, Europa gizartetzean erakusketa bat izango da, hainbat ekitaldi egongo dira ikasturte osoan zehar, Jaiak, San Juan, Santageda, eta Olentzero, esaztu, Olentzero Gasteizen ateratzen dela, baina honetan ere olabide aitzindari izan zela, eta urte polita izango da zuretzako, izasun. Bueno. Behintzat moitua, Aian. Nik uste dut, agian pensatzen dugu, gasteiztar arabar guztiek ezagutzen dutela historia hau, kontatu deguna, baina nik uste dut ezetz. Gaur egungo gazteak, gaur egungo familiek ezagutzen alduten nola hasi ziren ikastolak Araban, Zerkabarren kalean, antze gela txiki batean, ilegalizazioan, klandestinitatean. Oain ikastolan da bitzen numeak gure ikasleek ere ez dakite, nahi dut. Gaur egun 14-16 urteko neska mutila nineu ikasle bezala ditudanak, honetaz zeuze aipatzen badut inoiz klasean, zelako begiak eta zelako aurpegiak ipintzen dituzten, Iñaki Arriola ilegala sala. Ni neu, lehenengo urteak, nahiz eta ikastola, izaskonen ikaslea izan, nire eskola edate liburuan, ez dago izaskonen sinadura, izaskonek ezin zelako sinatu. San Ignacio eskola duztakoa, eta neskak Samaniogoko, eta haik firmatuta daude, bai. Suposatzen dut, zenbat zuzendari, gasteiztarrek ezetz eman zizuten
Bakizu zei biltzen Eta Samaniegon berri, Samaniegoko zuzendaria atzen bertakoa, ez da? Atzen bertakoa, eta horra, hemen bazien Euskaldunak, Gipuzkoatik etorri, joaten ginen gaubetan hasten ginen paseoa. Eta etxe hortxe biltzen ginen, Eta, abaz, ni ez nahiz atrebitzen nik uste egingo nuke, eta ni nahi dut aurrera zaitze, baina bilurre emateit, zerbait pasako zait. Bueno, era, kalea. Hormetean juntan, esan zuen, Josu Zubia horrego batzen naiz. Norbait nahi bat Samaniego eskolako zuzendarien gana, ni nahi joango esan zuen. Así que norbait joan, joango ez, ni? Hala joan itzen da esan nion. Hau gertatzen zaigo, eta gu ume kartia ikabe daude, legalizazioa etorri arte. Eta esan zuten, nik konpondu goizuz belaxe. Neskan izenak, nahi ekarri. Eta hemen baleude bezala, egongo die, zuek legalizatu arte. Mutilak zintzot. Eta gaina sekulen ez eskertu hoi. Zure daukezue obligazioa zuen hizkuntzoi zabaltzekoa eta gordetzekoa. Ordu nik egingo izoitu eta pozik gainea. Horra, ura poza, unaztanareko izan zunea. Azkenik legalak. Eta berdin gertatzen mutilakin. Horra, arratibelen pariente, oztak izertzan. Eta oiri eskerrak, izan zuen, beste laumioik urteak alduko zituen, ez zegoen inuna zaltzeik, legalizazio betorri arte. Beraz, baduzue lan aurrerantzean, urte hontan Iñaki eta aurrerantzean ere bai, noski, ja ez dago atxera jotxerik, hor dago Lasarten, 1500 familia, 20.000 lagun nolabait harremana izan dute Olabide ikastolarekin 40 urte hauetan, eta izango du bere historia zabala marianistasek, corazonistasek eta beste batzuek dauzkaten bezala bere euren historiak 100 urte baino gehiago kasu horietan, Olabidek ere 100 urte gutxien beteko ditu. Ala bedi, eskerrik asko. Izaskun, Iñaki Arriola eta Iñaki Zubeldia, iruei, mila esker eta zorionak. Eta zorionak, entzuten ari zareten guztiei, eta Olabiderekin nolabaiteko harremana izan duzuen guztiei. Kizue, datorren asteburuan berriz hemen egongo gara, Eusko Ikaskuntzaren mai inguru berri batean, gaia batetaki, ikusiko dugu. Aio!